Arratsalde on guztioi, mila esker etortzeagatik. Sistema honetan, emakumeak ez gaude inoiz gure gorputzarekin guztiz konforme. Gorputzarekin lotutako edertasun eredu femeninoetan oinarritutako genero estereotipoek emakumeen askatasuna baldintzatzen eta mugatzen dute. Baita diskriminazioa eratu ere. Gorputzen eta emakumeen aniztasunarekin bat ez datozen arau estetiko batzuk paratzen baitituzte. Haunitzetan irrealak eta utopikoak direnak. Martxoaren 4 loditasunaren kontrako eguna izan da orain arte. Oraindik aurrera lodifobiaren kontrako eguna izango da. Gizentasunak sortzen duen aurkakotasuna arbuiatu eta pertsona lodiek urteetan jasan dituzten zapalkuntzei planto egiteko. Esparru feministetan, gero eta gehiago hitz egiten hori da lodifobiari buruz. Ez depilatzeari buruz, ez gaitasunen bat duten pertsonen zein adineko emakumeen balioari edota sexualitateari buruz. Gorputzen aniztasuna politikoki aldarrikatzea beharrezkoa da. Hau da, zama guztia norbanakoengan jarri ordez, sistema eta jendartearen gain jartzea. Benetan lortu dugu edertasunaren agindu zorrotzak edo normatibitatea kolokan jartzea. Honetaz guztia solasteko deitu genuen Mijo Lizarzaburu, ekintzaile feminista eta lodiaktivista da, eta feminismo lodietan aditua. Eskerrik asko. Tope. Hori, eskerrak ematea, zer baino lehen eiderri antolakuntza lanengatik, baita ere Xaloa eta Xorroxin hori ez, egindako promozio lanengatik, eta azken momentuan baita ere Mariari kalean galduta aurkitu nahuela eta onuntzekarri nahuela apurada. Orduan, bale, hasi egingo naiz, bai? Bale. Bueno, hau eskema tonto bat da, bale? Ez da gehiago erabiltzen dut nik jarraitzeko, baina irudi batzuk ditu eta zuek ikusteko. Nik beti lodifobiataz hitz egitean hasieran txapa bizka sartzen dut politikaren ez edo erregimen aldaketen inguruko garrantziaz. Guretzako oso garrantzitsua delako identitatearen politikoak direla gogoraraztea. Ikusten dugulako orain feminismoaren baitan eman dela identitateen proliferazio oso interesgarri bat, baina ulertu behar dugu hori nola politizatu eta nola erabili ez, ertzeko identitate guzti horiek zentroa atakatzeko eta ez ertzean gelditzeko norberanean sakontzen. Orduan hori, hasieran politika aldaketen inguruan hitz egingo dut, modu oso simplean eta hori, orain tanatopolitika, biopolitika, psikopolitika oso hitz handiak dirudite, baina salduta, desgranatuta ikusiko dugu nahiko ulergarriak direla eta nahiko rekonozibleak gure bizitzako patroi ezberdinetan. Gero gordofobiarekin sartuko naiz, hau da gordofobia zehazki definitzen eta bizkatez, gaurko gaian gogor lantzen. Eta azkenik gordofobiak dituen loturak azpimarratuko ditute pentsamendu korronte ezberdinekin. Hori, txaparekin hasi baino lehen, esatea oso harrituta nagoela ez, normalean herri txiki batera zatozenean 5 pertsona egoten dira, ikaragarria da guain beteta ikustea, da mila esker dena etortzeagatik, bai. Hasi egingo naiz. Erregimen hauek karikatura batzuk izango direla, hau da, sakonago laindu daitezke, matiz gehiago jarri daitezke, baina matiz bat egiten dugu tanatopolitika, biopolitika, psikopolitikaren artean, bizkat lodifobiaren politikotasunataz hitz egiteko eta hau kontekstualizatzeko, bale? Orduan, tanatopolitika berez izango zen politika forma bat non bere boterearen ezaugarri nagusia heriotza boterea den. Erregearen heriotza boterea. Hau da, adibide tonto bat jartzeagatik, bai? Baina imaginatu zue Elizondon zaudela eta errege dezentralizatu bat dagoela beste non baiten. Ze botere du errege horrek Elizondoren gainean? Asko jotat bertako poblazioarekin ez badago aduz hile egingo ditu. Eta aduz badagoa bizitzen utziko die, bai? Botere handi bat da, bizitza kentzea botere handi bat da. Baina, ez da gaur egun ikusten dugun boterea bezain sofistikatu, aurrera guztatu dago. Ikusten dugu gainera, kasu hauetan, tanatopolitikaren kasuetan ez, heriotza puntuala eta oso publikoa dela. Gehiago balio du heriotzaren publifikazioak heriotzak berak baino. Azkenean, nik Elizondotar bat hiltzen badut eta bere gorpua zuhaitz batetik kolgatzen badut herriko zentroan, hori mezu bat izango delako beste guztientzat. Bai? Orduan, hori da botere tanatopolitikoa, antzinaroa karakterizatzen duena eta errege absolutuaren irudiarekin, ez? Como etorriko zena. Orduan, ondoren iraultza frantzesa dator, eta iraultza frantzesaren inguruan apunte tonto bat egiteagatik oso interesgarria da, haurtzaroan eskolan nola erakusten diguten herriak erregeari irabazi zion eguna bezala, iraultza frantzesa, tal,
guzti hau. Eta hau gezurranti bat da, iraultza frantzesa ez da herriak herriari irabazi zion eguna, baizik eta burgesiak elizari irabazi zion eguna. Eta orduan horria regimen forma barriba modelatzen da, non burgesia agente berria izango den eta estatu modernoa burgesiaren barruan geldituko den. Marxista zahar bat dirudi, baina jarraituko dute honekin. Orduan, estatu hori ez, estatu berri hori, burgesiaren jabetza azpian dagoen estatu horrek, estrategia ezberdinak garatzen ditu, ja ez bakarrik heriotza boterea izateko, baizik eta bizitzaren gaineko boterea izateko baita. Bai? Hau Michel Foucaultren analizietan biopolitika deitzen zaiona izango da, orduan, bizitza biopolitikak, ospitalak, psikiatrikoak, kartzelak, kuartelak eta fabrikak ditu. Bai? Ja bizitzaren gaineko boterea handitzen da eta orduan oso kontu ezberdin bat da. Ze azkenean oso botere forma ezberdin bat da, ez? Elizondoko biztanle hoiei bizitza kendu huts hori, edo Elizondoko biztanle hoien jaiotza kontrolatu, hezkuntza kontrolatu, lanaldia kontrolatu, guzti hori kontrolatzea, bai? Ikusten dugu nola estatu biopolitikoak askoz ere gaitasun gehiago duen jendearen bizitzetan intzigitzeko, ez? Nola bait. Eta orduan, horren be aurpegia sortzen da, ez? Ekartzen du horrek, patologizazioa, kriminalizazioa, entzierroa, autoritatea, disiplina, uniformizazioa, bai? Honekin beranduago sartuko garela, ze badaude konexio interesgarri batzuk uniformez horrela eta lodifobiarekin aurrerago ikusiko dituguna. Orduan hori, gizarte disiplinarioa da eta disiplinaren gizarte biopolitiko horretan jendea derrigortuta dago lan egitera, arauak betetzera eta kanpoko indar bat dago beti derrigortzen dagoena, ez? Demagun eskolan irakaslea, demagun fabrikan patroia, figura horiek. Hasieran jendeak bai izan du pixkarrioak, eta zertan atorra gordofobiaz hitz egiteko, baina gero zentzua hartzen du, bale? Orduan, hartuko. Orduan, Byung-Chul Hanek ez dela oso filosofo denostatua momentu honetan, baina bai PowerPoint hau egin nuenean, hitz egiten zuen disiplinak gizartea barneratzen denean errendimendu gizartea azten dela. Bai? Errendimendu gizartea eta disiplina gizarteak ezberdinak izango ziren, eta gu errendimendu gizarte baten egongo ginen janen hitzetan. Bai? Aurretik jarri dugu ez, imaginario bat, kartzelena, fabrikena, eskolena, guzti horrena, baina 21. mendeko panorama ez da guztiz horrelakoak. Gehiago ikusten ditugu gimnasioak, ofizina torreak, bankuak, zentro komertzal erraldoiak, ez, belarrenda ekologiko eta laborategi genetikoen gizartea. Bai, aldaketa bat dago, batetik bestera. Orduan, zer ekartzen du errendimendu gizarteak? Sujetuak aske izatera derrigortuak daudela kanpo indar baten ondorioz. Aske zertarako, aske kontsumitzeko. Eta orduan, errendimendu gizartea, aurreko gizarteak ez bezala askatasuna esplotatzen duen gizarte bat da. Eta hau oso konstante ikusten dugu gure botella berri guztietan feel free edo horrelako mezuak jartzen dizkigunean kapitalismoak, ez? Edo, be free to choose, izan libre aukeratzeko, izan libre nahi duzuna izateko, izan libre nahi duzuna egiteko. Hau oso interesgarria da, zergaitik, lehen dominazioaren barruan zegoen sujetu hori, orain badirudik nolabait kanpo dominazioa ezabatu zaiola. Adibide batzuk jarriko ditut grafikoago egiten dituztenak, bai? Gana dinero desde casa. Hauek nire gehien maite ditudanak dira. Matiz eta ezberdintasun handi bat dago esatetik langile egin lan, edo gana dinero desde casa. Mezu ezberdin bat da. Hau ematen du askatasunetik dela. Hau da, ja ezara langile esplotatu bat joan behar dena lanera bere bizimodua ateratzeko, baizik eta dirua irabazi dezakezu etxetik 20-dekin. Super guai, super aske. Baina mezua basikamente hori da. Ez izan aske dena merkantilizatzeko, izan aske, jola sortan sartzeko. Eta hori gordofobiarekin ja, como lotua usartuko ginenean, si quieres adelgazar y ponerte en forma, déjate ayudar. Hau, benetako publizitatea da, nire favoritutako bat da, hau egia esan. Zergaitik oso mezu ezberdina delako adelgaza puta gorda, edo si quieres adelgazar y ponerte en forma, déjate ayudar. Bi mezu oso ezberdin dira, zergaitik, ze adelgaza puta horren aurrean erresistentzia dago. Jefearen aurrean erresistentzia dago, irakasleen aurrean erresistentzia dago, bakoitza aske bada nahi duena egiteko, zer erresistentzia mota garatu daiteke hemen. Si quieres adelgazar y ponerte en forma, déjate ayudar. Orduan ni zer naiz, ez dena usten laguntzen. Nire askatasunaren frakaso bat azkenean. Eta ez, sujetu derrigortu bat, arau batzuk betetzera edo gauza batzuk egitera. Eta hau oso garrantzitsua egiten zaigu lodifobia saltzeko, zen dire favoritoa da, itzalitan gertatu da, ez baduzu nahi argaldu, ez argaldu.
Da, claro, zetena da desira individual kontu bat, ez? Como nik nahi dudan egin dezakedan ez, eta nahi dudan hori oso onartua izango denez leku guztietan, ba, jazta. Osea, askatasun kontu bat balitz bezala, bale? Zer da oso polita, hauen Michel Foucaultren gaztelerako itzultzaileari entzunion hitzaldi baten asko gustatu zitzaidan, zen boterea, autoritatea eta violentziaren arteko ezberdintasuna adierazteko erabiltzen zuen, bai? Nik zuetako bati Maria sentitzen du, baina ezagutu zaitut, edo ebiliko zaitut, bale? Nik Mariari pistola bat jartzen badiot buruan da esaten badiote edan urrau, bale? Edo, Mariak edango du. Eta, bai, baina hori ez da boterea, hori violentzia da. Bale? Nik autoritate figura batetik, botereleku batetik izan badiot, Maria, edan urrau. Bale? Egin dezake, errazago da rezitzea, baina hori autoritatea da, ez da boterea. Benetako boterea, 21. mendeko boterea da, Maria altxatu eta ur hau edatea, pentsatzen berak nahi duela hori egin, ni naizenean ideia hori sartzen diona buruan. Bale? Eta hori da 21. mendea. Hau da, 21. mendea da denok desiratzea hipoteka bat, 21. mendea da denok desiratzea eskonduta egotea da aurrak izatea, 21. mendea da denok desiratzea Ferrari bat loteria tokatzea, 21. mendea da denok desiratzea argalak izatea. Bale? Osea, gure desirak produzitzen dituzelako, eta horregaitik ditzen zaio gizarte psikopolitikoa. Gizarteak gehiago, gizartearen politikotasunen karakteristika gogorrenetariko bat delako desirak sortzeko joera konstante hori. Eta gainera kapitalismoak, nik kapitalismo dio denean, kapitalismo patriarkal, racista, osea, como guzti hortaz ari nahi zitza egiten, bai? Bale. Gainera hori kapitalismoak zientzia bat dauka hori garatzeko, osea, marketinga eta estadistika. Bale, marketinga eta estadistikaren bidez, zientzia bat eratu dute desirak sortu da kontrolatzeko, eta horretan kontrolatzen dute poblazioa bereziki. Ez heriotza botereaz, ez horren beste disiplina botereaz, baizik eta botere psikopolitikoaz. Vale? Orduan, lodifobia eta psikopolitika guztiz errazionatuta dauden botere formak dira nolabait. Vale. Hau oso polita da, zergaitik, ze zuri esaten badizuten adelgaza puta gorda hori, esan dudan bezala zuke resistentzia bat sortzen duzu horrekiko. Edo bintzat resistentzia bat sortu daiteke horrekiko. De ez, zergaitik galdu behar naiz, como utzi baki, osea, vale, hori bat. Baina esaten badizute, si quieres adelgazar, déjate ayudar, y ponte en forma y tal, como guzti hori esaten badizute, gerritarren erantzuna generalean antxitatea, depresioa eta noradeza da. Bai? Hau da, zer gertatzen da? Kendu digutela nolabait jabearen ideia, enpresari jabearen ideia, orain emprendedoreak gara. Vale? Kendu digute nolabait disiplinaren irudi guzti horiek de repente desabatuta bezala agertzen zaizkigu eta dugun gauza bakarra da gu gure askatasunean. Eta gure askatasun horrek zer ekartzen du? Ba hori, resistentzia beharren antxitatea eta depresioa. Zergaitik, ze gure askatasun marabilloso horrek ez gaitu aske egiten. Surprise. Vale. Orduan. Vale. Hau, vale. Hau, sarrera txiki bat bezala sartzeko, bai? Baina, Zuboffek ez, kapitalismo de vigilantzia liburuan esaten du kapitalismo zelatarian ez, o vigilantziaren kapitalismoan produkzio medioak jokabidea aldatzeko medioen zerbitzura daudela, bai? Osea, produzitzen dena ja horren beste ez dela merkantzia, baita, baina baizik eta metadatuak, vale? Como estadistika bidez, como marketing bidez, jendeak kontrolatzeko kontu guzti horiek. Vale. Eta nire oso interesgarria iruditzen zait zergaitik ze egungo boterearen helburua ez da horren beste banakoen kontrol guztizkoa, bai? Osea, nik esaten dudanean kontrolatzen gaituztela ez dugu pentsatu behar como genio maltzur, osea, jende maltzur bat dagoela kuarto baten guri nola kontrolatu pentsatzen. Ze zuk individualki berdin diezula, bale? Kontua ez da jendea individualki kontrolatzea, kontua da jendeak estadistikoki kontrolatzea. Hau da, gizartearen kapa maksimo bat duzu, hori kontrolatzea. Eta oso polita izan da oso erraz ikusi dugu ez, COVID-19 eta pandemiaren momentuetan non. Adibidez, Austriaren kasua gustatzen zait, ez? Non hasieran metodo psikopolitikoa jarri zituzten martxan, bakunatu superona da, naiz antibakunaza, baina boterea ikusteko botereak nola funtzionatzen duen. Vale? Hori, bakunatu, superguaia izango da, denok osatuko gara, ze ondo tala, besti, da de repente poblazioak ez zuen bakunatu nahi. Vale, poblazioaren zati handi batek. Hemen, eguneko laroia bakunatzen bada, eguneko gehiak berdin dit. Vale, osea, kontua ez da individualki denok egotea rollo bakunatu behar naiz tal besti no seke, baizik eta eguneko 80 hori bakunatuta izatea. Vale, eta gainera oso polita da Austrian gertatu zena zergaitik, ze jendeak ez zuen nahi bakunatu gero ja derrigortu zuten. Vale, eta hau niretzat garrantzitsua da como aurreko 3 botereen metaketak azaltzeko. Hau da, ez da
estatuak eriotza botereak galtzen duela da botere biopolitiko aktibatzen dela, ez da estatuak botere biopolitikoak galtzen duela da psikopolitikoa aktibatzen duela, baizik eta bata bestearen gainean eraikitzen dira. Hau da, libre izaten uzten digute, gure desirak hain dominatuta daudelako, haiek nahi duguna egiten dugula libreki. Baina hori ez denean gertatzen, jende masa konsiderable baten, non haien estadistikak urratzen diren, autoritatea bueltan dator. Autoritate disiplinarioa. Eta ziurrenik autoritate disiplinari horren aurka txako baginen, autoritate anatopolitikoa etorriko zen da hile ingo dituzten. Osea, kontinun bat da, hiruren artean, eta ez da, garai bakoitza bere karakteristikak ditu, baina hori ez dago apurketarik, ez? Nolabait bat eta bestearen artean. Gero, hau azaltzeko, eski pila bat gustatzen zait adibidez ikustea, hori, ni komunitateetaz Mariboioko ikidea naiz, eta oso polita dago, ez nik guztiz konbentzituta nagoela, boierak izaten uste gaituztela, boiera marikak eta transak izaten uste gaituztela, desbiazio minimo bat suposatzen dugunean. Heterosexualitatearen merkatuaren inguruan ez egingo dugu, ez? Azke maite, azke bizi, ezagutzen duzue? Super azke. Eta orduan, denokain azke da, denokain hetero, que kasualidad. Baina kontua da, azke maite, azke bizien ez ideia hori ematen digutela zergaitik izatearen gehiengoak heterosexuala izaten jarraitzen duelako. Orduan, derrepente sortzen da, askatasun faltsu horren ideiaren azpian, identitatearen supermerkatu bat, non zuzante zaitezken heterosexuala, transexuala, bisexuala, homosexual, guzti hau, eta zuk aukeratu dezakezun libreki. Kontua da, gizartearen poblazio oso txiki batek aukeratzen ditugula bide desbiatuak. Huelga de úteros, 10 urte. Umerik ez 10 urteetan. Gizonekin foiatzerik ez 10 urteetan. Gizonak zaintzea ez 10 urteetan. Ikusiko duzue, derrepente nola derrigortuko duten heterosexualak izatera. Osea, askatasuna zerbait asumiblea da desbiazio estadistiko horren baitan, baina ez poblazioaren gehiengoarentzat. Orduan, desbiatu den poblazio hori jartzen dute, denoi erakusten zehazke garen, tapatzeko nolabait psikopolitikaren bidez ez dutela behar berez jendea oprimitzea zer baino lehenago, baizik eta ideia batzuk sartuta gero, azke utzi da funtzionatzen ustea. Orduan, zentzu horretan, nik esaten duenen kontrol psikopolitikoa ematen dela, ez pentsatzeko, deno kontrolatzen dute gure garuna eta ala, zu berdin duzu. Garrantzia duzu bakarra numero gisa da, eta numero gisa beste numero mas handi baten baitan. Orduan, honek zer dakar dominazio teknologien sofistikazioa. Ze askoz ere sofistikatuago da, esan dugun bezala, Maria kura edatea berak nahi duelako pentsatzen libreki aukeratu duela, nik sartuta ideia, nik Mariari buruan pistola bat jartzea baino da ura edatea baino. Orduan, dominazioak geroz eta sofistikatuago da, eta sofistikazio horretan geroz eta ikustezinagoa. Eta hau, garrantzitsua da, gero zen gauza batzuk azaltzeko. Orduan, bat ditudi ez, derrepente niaren kanpotik inposatzen zen dominazio horretatik, salto bat egin dugula, borondatezko morrontza edo borondatezko menpekotasun. Borondatezkoa berriro ere, asko aipatu duan ideia dela ja, baina gizasikean sartzen delako eta merkatu garaikideak sortzen dituen merkantziak kontsumitzeko, ez? Sortzen gaituztelako nolabait. Orduan, Marcuseren zinta tonto bat irakurriko dizuet, pare bat alditan, hori Marcuser, marxista, ez da marxista zar, lehenengo generaziokoa, 1968koa da liburu hau, El hombre unidimensional, da bertatik ateratako zita bat da. Kontua da, Marcusen niretzat visionario bat da, 1960garren hamarkadan idazten ditu, 21. mendean oso erabilgarriak egingo zaitun tesi batzuk. Orduan, galdera ez da horren beste, nola haser ditzaken norbanakoak bere beharrak besteak kaltetu gabe, baizik eta 21. mendeko galdera gehiago izango zen, nola haser ditzaken norbanakoak bere beharrak bere burua kaltetu gabe. Bere desiren eta aspirazioen bidez, bere morrontza iraunarazten duen esplotazio aparaturekiko menpekotasuna errepikatu gabe. Hau da, berriro irakurriko dut? Bai. Galdera zaharra, nola haser ditzaken norbanakoak bere beharrak besteak kaltetu gabe. Galdera simple uste donak moteno dugula bazetzak. Kontua da orain beharrak produzitua daudela, eta produzitua daudela sistemaren mesedetan. Hortaz, galdera berria izango zen. Nola haser ditzaken norbanakoak bere beharrak bere burua kaltetu gabe, bere desiren eta aspirazioen bidez, bere morrontza iraunarazten duen esplotazio aparatuarekiko menpekotasuna errepikatu gabe. Hau da, nola usten diogu emakumeok argalak
nola utzi ez emakumeak argalak izan nahi izatea. Ulertzen da, ez da esan nahi dudana bai, kostatzen, a ber. Nola lortu emakumeak ez nahi izatea argalak izan, jazta, ez nahi zaila berkatu, jazta. Bale, hori da formulazioa, osea. Bale. Orduan. Bale, eta berriro ere, ez jungo lehen esan dugunetik, niretzat oso garrantzitsua da aipatzea, ez dela kapitalismo bat dagoela ez gaituenak izaten aske uzten eta hori gabe aske izango ginela. Ez dago aukerarik aske izateko guztiz aske. Gorputz relazionalak gara eta beti gaude lotuta baldintza batzuei, izan historikoak, izan politikoak, izan sozialak, izan personalak, eta baldintza horiek ez gaituzte utziko aske izaten. Orduan, niretzat interesgarriagoa da pentsatzea ze lotura onartuko ditugun edo ze askatasun urraketa onartuko ditugun nola izan aske galdera baino. Nahiko absurdo da esentzialista dela. Egongo balitz bezala nire baitan ni ahistoriko eta esentzial bat desira batzuk dituena ezer baino lehen. Gizartea baino lehen, bestea baino lehen. Absurdoa da pentsatzea zure desirak, zure komunitate baino lehenagokoak direla. Kasualitatez hemen denok independentistak, ez da? Madrilen ez. Baina, bale, orduan. Eske hori oso argi izan behar da. Eta zentzu hortan garrantzitsua dago azpimarratzea zergaitik, individua guretzako ez delako existitzen. Banakoa ez da existitzen, ez bada harreman sare guzti horien artean dagoen agente bat gehiago, baina beti modu sozialean. Eta gero beste puntu bat gainera, interesgarria egiten zaidana, marxismo urberdinak gabiltzalako ikusten ez oso perspektiba klasikoekin. Non kapitalismoa handagoen eta gu langileak hemen gauden eta muga divisorio bat dagoen bion artean. Guk ulertzen dugu kapitalismoa erregimen global bat dela, baina biointegratua dagoela. Hau da, kapitalismoa gorputzean dago. Eta mila zentzotan dago gorputzean. Zentzo grafikoenean, nahi dut esan, ziurrenik kapitalismoarekin lotura dauka maila hauek usten didaten markak gorria horrut sartzean, baina baita ere, jandudan edo elikagaietan dagoen guzti horretan, baita ere nire desira produzitzen dituen horretan, edo nire diskurtsoan, edo guzti horretan. Horregaitik, kapitalismo eta hitz egiten dudanean, ez da erregimen baltzur bat, obviamente, baina ez da kanpoan aurkitzen den erregimen baltzur bat, baizik eta, gu beraren parte gara eta berarekin funtzionatzen dugu nola baita. Gero hori, aipatutakoa, aurrerago ere, baina individua ezin da ulertu historiatik, geografiatik, politikatik, ekonomiatik isolatuta absurdo bat da aurrela ulertzea, bai? Deno gaude kontekstu baten, garai baten eta beste hori baten. Hau da, nutrizionista datortzea, baina zu nola ikusiko zinen guapago? Darrio, ni, garren mendeko kapitalismo gordofoan argalduta. Noski. Eta nire amona edo nire mora baino gehiagoko garaian gozetea zegoenean eta loditasuna kapital soziala zenean, ziurrenik lodituta. Hau da, ez dago ni bat pixu bat desiratzen duena beretzako barruan eta gero erregimenek zapaltzen daute edo aski izaten uzten daute, ez. Ezke erregimenekin batera sortzen da nire bizitza. Eta horregatik da garrantzitsu aukeratzea ze erregimenetan gauden gobernatuak. Baina zein da kontua edo zein da arazoa hau dira, askatasun individualen ideiarekin, aurretik aipatu dudana, ez? Azke maite, azke bizi, zuk erabaki, gauza guzti horiek, balio dutela borratzeko estruktura sozial osoa. Ze azke maite eta azke bizi da, azke erabaki eta azke lan egin eta azke dena badan mezua, non geldiretzen dira matxismoa, kapitalismoa, razismoa, hau da, azke izaten uzten ez gaituzten gauza guzti horiek. Gure askatasun borrokak zapalkuntza horiekiko, gure askatasun oihuak zapalkuntza horrekiko oihuak izan dira. Baina zapalkuntza ezabatzen duzunean da askatasun oihu hutsa uzten duzunean, hori utzala bihurtzen da eta ez du inolako zentzurik, ez du guztiz berindarra galtzen du. Eta horregatik hori derrepente martxoak 8 bueltan gaudela, ikusiko ditugu 1000 kanpaina, more, feel free, gora emakumeak eta horrelako kontu ezberdinak esaten. Zer esan nahi dut honek, guzti hauek hori arazoa ebitatzen dutela. Zuk gora emakumeak baino zerbait politikoagoa dago, azke izan baino zerbait politikoagoa dago, ez du inolako zentzurik, praktikatzen gabiltzan mezuak. Ondo. Orduan, hau pixka lehenengoko zatia izaten da, normalean astunena izaten da, edo karga teoriko gehien duena, baina niri beharrezkoa egiten zait loditasunaren politiketaz hitz egiteko.
Tristea da, baina zure borroka ez bada gizon zuri hetero batena, lan asko egin behar duzu borroka hori seriotzat hartzeko. Bai, da nabil pentsatzen, hori adibidez animalismo, edo hortik dabiltzan borroketan, ekologiatik gertu dabiltzan borroketan, hori feminismoak, orain lortu du nola baita autoritate bat, baina urte asko konda autoritate hori borrokatzen eta ez da heldu. Bai, orduan, nola lanketa handi bat egin behar izan dugu mugimendu lodian, azaltzeko nola guri gertatzen zaizkigun gauza horiek ez diren pertsonalak. Ez da ni naizelako baizik eta politika bat dagoela kontarako antolatua. Eta orduan, zentzu hortan, interesgarria egiten zaigu psikopolitikataz hitz egitea bereziki. Orduan hori, guk ulertzen dugu lodifobia botere forma garaikide bat dela, nik egia esan ez daukat lodifobiaren genealogia egina eta ez dakit inork egina duen, ez daukat bibliografiarik horren inguruan, baina interesgarria lirateke ikustean nola hazten den, ea ezberdintasun handiak eman diren bai urteetan adibidez gauzaren inguruan, baina nik ez dakite horren inguruan. Bale, orduan, urruskaten hango du. Bale, ritmoa ze moduz? Bai, aleginduko naiz, baina gezurra da, esango izut aleginduko naizela. Bale. Orduan. Bale, lodifobia hitz egiteko bi eskusa, bi lekutan zentratuko naiz. Bata izango zen lodifobiaren leku ohikoenak, edo non ematen diren normalean, eta hau Magda Piñeirori hartu diot, ez dut gordofobia espantazu berzigaz liburua idatzi duela. Hau. Eta gero tripartito gordofobikoa hitz egingo dut, eta hori bai zentratu naiz, hiru autorengan bizkat, Magda erabiltzen jarraitzen dut, baina baita ere Birgito Barren Tienes derecho a permanecer gorda liburua oso gomendagarri egiten zait. Eta, beste gomendio bat egiteagatik ez, honen inguruan, Lucrecia Masonen epistemologia rumiante. Poetikoagoa eta askoz ere gauza gehiago esaten dituena, eta konektatzen duena gainera loditasuna, landa eremu argentinoa eta arrazakeria hirutasun konplexu batean. Orduan, zarrera hau eginda, sartu egingo naiz lodifobia eta hitz egitera zehatzago, bale? Lodifobiaren leku ohikoetako bat izaten da invisibilizazioa edo burla produkzio kulturalean. Ez dakit etortze eskizuen referente hauek, aurrekoan 16 urteko neska gazte batzu emanien hitzaldia eta ez ekiten nor zen freden, zabiskat zahar ez dakit etortze eskizuen, RBD-ak gian gutxiago nire epokan oso Pokeston Booma izan zen serie hau eta bertan zegoen pertsonaje lodi bat Selina, gaiztoa zena, kasualitatez, eta oso rubia flakaren lamekulosa. Así como dato. Zergaitik beti okupatzen dugulako bigarren leku raro bat, botei esango zen protagonista eta lodioko gaude, tipo... Askotan gainera representatzea ezkigu denbora guztian jaten. Zergaitik autokontrolaren burla hori delako, azkenean loditasunetik egiten denetako bat. Ez dugula autokontrolik eta orduan denbora guztian jate dugu behar garela eta orduan hori. Atretzoan, joaten dira aktoreak jaztera eta denek dute kamiseta bat, jertze bat, fraka batzuk tal, eta aktore lodiak du guzti hori da bokadillo bat. Osea, demential. Baina, klaro, hau esen izango hain garrantzitsua, ez baluko produzituko imperialismo kulturala, deitze zaion hori. Da imperialismo kulturala zein izango zen, relato propioak garatzeko ezintasuna, edo besteren relatoa asumitzea zurea balitzen zela. Hau da, honek zer esan nahi dut. Hau kontuan hartuta, eta dagoen produkzio kulturale, insultantea, horiekiko kontuan hartuta, nik gero nire txera joango banintzake, da izpiluan begiratuko banintzake, da esango banu, tio, que guape. Osea, arrazoirik ez dutenak beraiek dira, eta ni honena naiz. Hor gerra bat egongo zen. Baina kontua da imperialismo kulturalak egiten duena dela gerra hori desaktibatu. Hau da, zuk beraien relatoa sinesten bukatzen duzu, eta ja ez dago konfrontaziorik, jabearen begiak eta zure begiak bat egiten dute. Zu begiratzen zara izpiluan eta beraiek ikusi nahi dutena ikusten duzu. Mierda da bezala ikusten zara. Hau, beraiek produzitu dute hori imperialismo kulturalaren bitartez. Baina, produkzio kultural gordofobaren bitartez, baina imperialismo kulturalak eragiten du ez egotea resistentziarik horrekiko. Baizik eta relato hori asumitzea eta relato horren baitan zu sozializatzea bizitzan. Eta sozializazionek zerrek hartzen du, nik ez dio dala fitxarik sartuko parranda guapenari, nik ez du da, horrek gero bizitzan funtzionatzen du eta horren arabera, mugitzen zara bizkan.
A ver. Vale. Enaiz sartu hemen gehiagi ze gero kapitalismoarekin sartzen naiz sakonago ez dela liatu egiten naiz, bale? Baina lodifobiaren beste leku ohiko bat diskriminazio laborala izan ohi da. Hau, benetako lan, hau ez dut nik egin Worden, benetan interneten aurkitu nuen ez da bat ere zaila. Irakurriko dizue, bale? Oferta de empleo. Se necesita chica de buena presencia para trabajar en oficina como ayudante y asistente administrativo y jurídico. Enviar currículum a witeo@gmail.com. Vale? Porque ez dakit dakizuen, baina asistente jurídico de administrativo izateko super garrantzitsua da buena bat izatea. Osea, dementziala da, baina eske hori konstantemente ikusten dugu funtzionatzen. Eta kontuan hartuta gure gizarteak emakumeak gero eta gehiago desfamiliarizatzen duela da lan merkatuan saldu behar dugula gure lan indarra, kontuan hartuta gainera ez gaudela gizarte industrial baten, hau da, lehena nire amona ondarrutarra naiz, nire amona eta hauek fabrikan antxoak garbitzen balira bezala, baizik eta gure gizartearen gehiengoa zerbitzu sektorera orientatuta dagoela, hau da, publikoarekin harremanetan egotera da hortan egotera, buena presentzia kontzeptuak guri merkatu hortatik kanporatzen digu zuzen. Bai? Ze nire aizpa flaka dela, nire aizpatenik berdin jantzita, bera buena presentzia daukatanik ez, eta hori ebidade bat da, osea ez da, hori kontu bat. Vale. Eta gero gainera horre ematen den dualidadea baita gero aipatuko dugula ere, baina claro, kontua da hori, imperialismo kulturalen bezala zuk sinesten duzula, orduan ez dituzu eskatzen lanpostu batzuk, orduan ez dituzu egiten gauza batzuk. Eta hemen bidatu interesgarri, behin, haurtzaroan Londresen familiarekin bidaiatzen flipatu nuen, pila bat tipa ikusi dituela lodia, hilabarekin, Zara, H&M, komolako lekutan bezala lanean. Eta txorrada bat da, baina hau da, Inglaterran derrigortuta zaudelako legez ez jartzera argazkirik ez adinik, eta ez dakit genero jarri ez dakit. Baina, bi horiek ez dira jartzen diskriminazioa ezabatzeko. Eta derrepente joate zara H&M-era eta horrek ez dirudi institutoa. Vale? Baizik eta beste leku bat dela. Ez naizela H&M-era joaten aldekoa, obviamente, baina nahi zut esan kapitalismoa bizigara, esto es lo que se mueve. Hori beste puntu bat, gero beste puntu garrantzitsu bat hemen, nik ez ditut honen estadistikak, baina kolega prekaria batzuk izan ditut lanean call centerretan, jendeari deitzen, inkestak egiteko, horreko hausek egiteko, benetan ez dakizue ze peina diren estadistika dagoen, hortan. Osea, hori, 140 kilotik gorako loditasun asko bertan aurkitzen dutelako nolabait esplotazio laboralerako lekua. Ez, badirudi gainera eskerrak eman behar duzula esplotatzeagatik, osea, oso problematikoa da, baina horrela funtzionatzen du. Orduan, diskriminazio laborala ere, leku bat gehiago da lodifobian eragiten duena nolabait. Vale. Gero osasungintzaz jarriko nahi serio hitz egiten, baina bazterketa sanitarioa ez, beste lekutakoa da. Ez dakit entzugo zenuten, baina zu lodia bazara eta otitis bat badaukazu, loditasunagatik da. Osea, eski berdin du, grano bat irtezain mingainan loditasunagatik da, absolutamente dena. Vale? Eta hau movida bat da, ze infradiagnostikatuta gaude. Eta honek gure bizitza arriskoan jartzen du. Vale? Ze zuri proba bat egiten dizuten arte asko protestatu behar duzu, ze nik bizkarreko mina bat daukat eta loditasuna da, ez dakit daukat eta loditasuna da, eta orduan sekula ez diate radiografiarik egiten. Eta gainera osasungintza gero eta privatizatuago baten, bigarren mailako biztanlea bazara, imaginatu, lekua. Vale? Baina gero ere aurreko guztietan aipatzen dudana, eske subjetibazioaren parte garrantzitsu bat da. Ni haurtzarotik izan naiz lodia, eta haurtzarotik medikura joatea tortura bat izan da. Bai, ez dakit torriko zaizuen índice de masa korporalaren taula mitikori. Vale, ni sekulan egon behar zen lekuan. Eta orduan, bertan jartzen zaituzte, sujetu erratu bat zara, askotan gelakoen aurrean, askotan leku inkomodo horretan jartzen zaituzte, non oker zauden tala besti, eta zu lotza hori barrenatzen duzu, eta lotza hori dela eta gero nagusitan beldurra hartzen diozu medikoa joateari, edo beldur, retxazoa, berdin di, nahi duzan ez dela, ze traumatikoa, baina bai, ez eskotasuna eta orduan jolas doble bat ematen da. Non, beraiek ez zaituzten tratatzen, baina zuk ere ez duzu nahi joan. Eta hortan hori, infradiagnostikazio kasua eta eriotza tasen handitzea. Magda Piñeiro, aurretik aipatu dudan idazleak, ez dut gordofobia liburua aipatzen du kasu bat tipa batena, oso lodia, en plan 140 gorako loditasunak, tripako minekin, eta bestean, joan zen medikura, eta hori izan zioten, loditasunaagatik zela, gainera tripako minak eta tal, beranduago joan zen eta haurdun zegoen, eta abortatzeko plazoa pasatu zitzaion.
aurra izan behar izan zuen eta ala besti. Claro, eske kontua da oso ederra da, como nik kasualidades jardunaldi lodi batzuetan hau gertatzen tipa eta aurra ezagutu nituen, eta tipa, claro, komentatzen zuena zen, como se iba a creer el médico que una gorda de 140 kilos había follado. Es que, claro, baina, hori delako, como jolasetako bat. Vale, bazterketa sanitarioa beste lekutako bat da. Gero, violentzia zuzena, vale? Badela niri gutxien interesatzen zaidana zergaitik gure gizartetan askotan uste dugulako violentzia zuzenik ez bada ematen ez dagoela violentziarik. Hau da, peña guztia uste duena ez dela racista, ez dielako puto negro jukatzen kalean. Da rollo, como ya, eske racista izatea ez da hori lastana, racista izatea da zu Europatik ibilia izatea oso lasai bueltitak ematen eta zure herrialdean olako fronterazo bat izatea beste batzuentzat. Osea, vale? Da horregatik nik ez diot horren beste garrantzia ematen violentzia zuzenari, baina oso garrantzitsua da. Eta bereziki gainera depende adinetan. Institutoan oso momento, osea, oso leku latza da, hori bizitzeko. Orduan, violentzia zuzenak hartzen du bai bullying eskolan, bai akosoa kaletik, bai humillazio publikoak sare sozialetan. Eta akosoa kaletik polita da, ez du zertan sutila izan daiteke. Baina ni ondartara noanean, aparte feminista punkiarenak egiten du dardon askotan bilutxik edo titibistan edo leku baten joaten naiz, eta ikusten dituzu begiradak. Ez diezo jaramonik egiten, baina hor daude. Osea, hor dago ez, de repente... Típico, zain daudela beraiek zure bizio kanpotik irtetzera para poder mirarte bien. Como lako, ez, puntilloak, eta hori nabaritzen dugu, eta nabaria da, violentzia zuzen guztia ez dela oihu bat edo jotzea edo tal, baizik eta begiradek ere badakitela esaten. Eta gero hori, sare sozialetako humillazioa. Nik hori violentzia zuzenaren baitan sartuko nuke, ez den arren aurpegizko violentzia, bai uste delako sujetu batek beste bat egiten dion violentzia dela digitalki badere, da horregatik sartzen du kategoria honetan. Beste kantea beste lekuaz dan jartzen du. Hau, oso polita izan zen, porque Ángela Rodríguez Martínez honek, tipa... Claro, zuek ez da zuen zireak urtza barkatu. Tipa honek, tipa lodi bat dela, neutral lan egiten duena, bai, insulto kapacitista batzuk bota zion tipa koja bati. Eta hemen nire erantzun favoritoa. Chorradas como este tuit o llamar coja de mierda a una compañera. ¿Qué cara no sales, puta gorda? Dicho desde el feminismo. Como nire favorito dira. Zergatik ikusten dugulako azken urrenaren kontra, la puta gorda y la puta coja, en vez de ir a donde la guapa a decirle, hey, matamos a tu novio, beraien artean, gerran. Osea, oso graciosoa. Orduan, baina hori violentzia zuzenaren ez, adibidetako bat zango zen, dicho desde el feminismo. Ez asko gustatzen zaidan. Jarri dizuten adibideak oso tontoak dira, baina Irantzu Barrelaren Twitterra adibidez jarri dut adibide gisa, nik ez dudala asko ezagutzen Irantzuren lana edo ez naiz nago oso familiarizatuta horrekin, baina bere Twitterrean 5 minutu sartzea nahikoa da ikusteko zein violentoa den Espainiarekin harremantzea. Osea, porque nahi dizut esan, feminismoaren munduan Euskal Herrian gauden horiek, violentzia jasotzen dugu, porque nahi dizut esan, inkomoda basara, violentatzen dituzte da, jazta, baina ezken kapa espainolean sartzen zarenean, osea, ez dago, hiru tuitetik baten, puta gorda, puta tala, besti, no seke, oso konstantekin. Eta gero azken adibide tontua jarri du, baina interesgarra egiten zedeako, ez dakit Grindr ezagutuko duzuen mariketzako aplikazio mitikoa, eta bertan kolega baten hori da. Estás gordito, si estuvieras delgado te follaría. No pasa nada, cuídate. Osea, nahi zuten, kapa askotan ikusten dugula violentzia zuzenaren adierazpide hau, eta sare sozialetan oso ohikoa dela, nola bai. Gero, lodifobiaren beste leku ohiko bat da bazterketa afektibo-sexuala. Bazterketa afektibo-sexualak eragiten du, arazo handi bat izan da, zergaitik emakumeentzako orain dela oso gutxirarte eskontza merkaturatzeko edo bizimodu ateratzeko bidea izan delako. Osea, emakumeak orain dela oso gutxi gabiltz gure bizimodua kapitalismoarekiko dependentzian egiten, orain arte egin dugu kapitalismoarekiko da gizonekiko dependentzian, hau da, eskontza kontratua zen, gure bizitza determinatuko zuen kontratua, eta ez horren beste lan kontratua. Lan kontratua da gure gizonaren bizitza determinatuko zuena, eskontza kontratua da gurean. Zer gertatzen da, eskontza kontratu horretan, ez dituzula karta berdina, eta gaur egun ez den arren horrela, oraindik poso bat dago, guzti horrena. Eskontza kontratu oso kontratu garrantzitsua da, eta ez da eskontza ditzen, baina emparejamentua ditzen da. Eta ikusten dugu nola kapital erotikoak eta kapital sozialak bat datozen da elkarrekin harremantzen diren. Hau da, ez da kasualitatea, guapa-guapoarekin liatzea eta pringaua beste pringauarekin.
Vale? Osea, porque horrela funtzionatzen du merkatu sexualak eta ikusi egiten dugu eta gustatuko litzaigu konplexuago izatea, baina horrelako simplea da. Orduan hori, bazterketa afektibo sexuala lodiok bizi dugun beste kontutako bat da. Gero gogoratzen, ez dugu gogoratzen, ze elkarrezketatan esan nuen hau, baina hau, nik esan nuena zen, adolescentzian nik uste dudala bazterketa afektibo sexualak garrantzi handiago hartzen duela helduaroan baino. Eta kolega batek esan zidan, hori gerontofoboa dela eta sarren desira sexuala negatzea dela eta guzti hori sartu zidan. Eta ziurrenik arrazoia izango du, baina nik azpimarratu nahi nuen horrekin da, jode, ni lodia esan ez hautzarotik eta ez da berdina lodia izatea 16 urterekin edo lodia izatea 25ekin. Bale, osea, ni gaur lasaiago nago, beste modu batera bizi duzu. Baina lehenengo esperientzia sexualak izaten haste zarenean, ikusten duzunean nola zure klaseko tipa guztiak dabiltzan, nolabait ligatzen, que ya bestu, osea, como futbolistekin liatzen, osea, ez da bat ere plan desiragarria, baina, zu kanpo gelditzen zara. Eta, claro, kanpo gelditze horretan, osea, como leku arraro baten uste dituzten non, hori nolabait sartzen den. Gero gainera, claro, aipatu dugu ez desirak produzitu egiten direla, ez direla naturalak. Hortaz gustatzen zaigun hori produzitzen da. Eta nik animatzen dizuet ariketa bat egiteko benetan desirak pixka bat modifikatzera. Osea, beti katxonda jarri izan zaituzten hori nolabait eraldatzera. Ze benetan egin daitekela eta funtzionatzen duela eta oso polita dela. Osea, a ber... Ez dizuen nahi nire bizitza kontatu, baina ni haurtzarotik izan naiz lesbiana, baina tipa guapa gustatzen zaizkidan, bale? Osea, bazien gustatuko zaidu, la rubia flaca, nor esan Jennifer Aniston, ez Monica, obviamente. Bai, da horretaz konturatu nintzen beranduago, orduan egin nituen ariketa batzuk dekonturatzea zer egiten nuen norbait erakargarria iruditzen zitzaidanean. Bale, gehiago entzuten nion, espazio gehiago uzten nion hitz egiterak orduan, arinago betetzen dituen bere nahi, gauda kafe bat bai. Bale? Momentu horiek, eta hasi nintzen aplikatzen hori aplikatzen gustatzen ez zitzaizkidan gorputz motibo politikoetan gaitzik gustatzen ez gorputzei. Hau da, gorputz diskapazitatu, lodi, racializatu da guzti horien. Bale, de repente, heltzen da egun bat, nuzukaletik zoazen da ikusten duzu latina gorda bat oinez da... Txiruloa bezala, bale? Como hori ez da helburua da kolega latinei bronka bota didate. Baina benetan, desire modifikazioa posible da. Osea, ez dago barruan, osea, kasualitatez, benetan, osea, ez ezkigun gizon mazazak gustatzen. Osea, motibo politikoak daude ontarako. Eta hori modifikatu daiteke. Kurrazo bat da, baina modifikatu daiteke. Vale. Orduan, aurrera egingo dut, bale? Eta ja, lodifobia zutabe nagustean sartuko naiz, bale? Uro pixkatera egingo dut. A ver. Vale. Espero bukaera hitz egiteko gauzak izatea, bale? Porque niko nahi azeleratzen naiz, baina gero igual zerrazoa egiten dugu den artean lantzen. Vale. Ai, joder, barkatu egiten, konturatzen da biloso bateria gutxi dudala, agian hauen txupatzea posible da, edo... Bai. Ratito bat egite dut isitik bizkate abiadura jeisteko, zer bestela, crescendo doa. Orduan hori, lodifobia osatzen duten 3 zutabe nagusi daude, estetika, morala eta osasuna. Eta gaur estetikan zentratzen zen arren nik uste dut interesgarriago dela lodifobiaren irudi zabalago bat ematea, denok ulertzen dugulako zer den estetika lodifoboa. Bai, denok sentitzen dugulako gorrotua hori, mitxelin bat agartzea izgunean hemen, edo papada dugunean argazki baten, edo... Osea, denok ezagutzen dugu zer den estetika lodifoboa, nolabait, orduan izte dut bestetan zentratzea nolabait garrantzitsuago dela. Vale. Orduan, vale. Estetika lodifobo hori, 20. mendeko irudiaren industriarekin lotuta dago nolabait, hau da, bat denok jakingo dugu ez, baina nire amonak 25 urte zituen arte komunioko argazkia eta eskontzakoa izan zituen.
nik uste dut gaur bertan argazki gehiago ditudan, nire amonak 25 urte horietan baino. Bale? Ikusten dugu nola irudiak denean eskerrik asko. Ikusten dugu nola, smartphone teknologien bidez, edo guztionen bidez, eta joan deno kamera bat mobilen, boltsikoan izateren bidez, irudiaren proliferazio ikaragarri bat emon dela, eta irudien proliferazio ikaragarri horrek ekarri du baita ere estetikaren, edo arau estetikoen indartze bat nola bat. Kontua da, noski edertasunaren kontzepzioa historikoki aldatzen doala, ez? Da, como esan dugu, goze garaietan, de repente loditasuna baloratu dago da, gozerik ez dagoenean baino, ez? Edo komolako momentuetan. Sartu nahi nuke momentu baten, estetika lodifoboaren baitan, interesgarri egiten zaidan zerbait aipatzen. Etortzaizu Kim Kardashianen imagena, den hori gutxi gora bera, bestela bilatu dezaket, Oso, oso tipa popa da, como da 21. mendeko imagina, edo Kim Kardashian, Cardi B, Nicki Minaj, como jarriko nuke, 21. mendeko kultura jankian gorputz hegemonikoak bihurtu direnak, ez, gaur egun. Hemen dago kontu interesgarri bat dela, nire infantziako modeloekin konparatuta, Kim Kardashian eta guzti hauek askoz ere kurbiagoak dira, askoz ere gorputz kurbi izela esango zen duen. Kurbi. Titi handiak ere kurdi handia dute. Jazta. Eta baina hori da interesgarri da matita, zergaitik, ze hau interesgarria da, ze gauza on batzuk ekartzen ditu. Hau da, arauaren zabalpenak gauza on batzuk ekartzen ditu, ze zentzutan. Bani udalekutako begilera izan naiz urte askotan, eta derrepente ikusten ditut neska gazteak empoderatuago daudela beraien ipurdi handiekin, sabes? Como kultura, guri guzti hori, tuerkaren kultura, como guzti hauen kultura, ez? Osa, ni derrepente ikusten nabil nire adolescentzian, jertxe bat ipurdiari lotuta, bizituko zen tipa bat, derrepente eta bilela como piztaren erdian raiota, osea, olako leku bat hartzen. Eta hau parte baten interesgarria izan daiteke inkluso, ez dakit, nire dudak ditut. Baina kontua da, askotan Kardashian eta jente guzti hau, ez aipatzen dela arauaren zabalpen bat bezala. Eta hau ez da horrela zehazki. Zergaitik, ez direlako tipa lodiak, direlako tipa flakak titi eta ipurdi handiekin. Eta oso garrantzitsua da, eta oso polita da zergaitik, ze kapitalismoa esaten da bilena da, ja, ez dela nahikoa disiplina guztia jarraitu, eta hilea ondo eramatea, eta gimnasiora joatea, eta gutxi jatea, eta makillatzea, eta hortzak ondo izatea, eta guzti hori, baizik eta orain, benetako tiaguena bat izateko hortaz aparte dirua beharko duzu operatzeko. Da oso polita da, 21. mendeko tiaguena, 21. mende hasierako tiaguena, hori, ez da Kate Moss, edo gure garaiko eredu izango zen hori, baizik eta Kim Kardashian da, baina horrek ez du ekartzen lodifobiaren apurketa, baizik eta ekartzen duena da, zirugia estetikoaren normalizazioa, nola bait. Orduan jarraituko dut. Nik azken aldian estetika eta osasuna jartzen ditut moralaren baitan, da gero azalduko du zergaitik. Beste zutabe oso garrantzitsu bat lodifobiaren baitan osasuna da. Lodiok mantra bat bezala bizi dugu nola baita, argaldu zaitez zure osasunagatik da, mezu hau. Kontua da osasuna oso gauza konplexua dela. Hau da, jenteak esaten dizuna argaldu zaitez zure osasunagatik da, nire osasunarekiko duten datu bakarra nire burudena, ez beste ezer. Eta benetan diotzuet, medikuntza oso karrera gogorra dela eta ez daudela denbora guztian pixua eta altura neurtzen, mila sistema daude, gorputza oso kontu konplexua da. Baina zein da arazo honekin? Askotan jentea eskudatzen dela osasungintzak beraien estetika lodifoboa okultatzeko. Hau da, ez duten nahi aitortu arau estetiko bat dutela jarritan, ze gorputzen onargarria eta zein ez, eta esaten dute ez dela arau estetiko horrengatik baizik eta osasunagatik dela. Eta hau guretzat oso arriskutsua da, ez nola bait. Gero gainera, arriskuak puntu doble bat hartzen du, zergaitik osasungintzak, biologiari, medikuntzari, guztien lotuta dagoelako, eta nolabait badirudielako biologikoki justifikatzen duela gure zapalkuntza politikoa. Da gure oso peligroso egiten zaitu.
Gero, gauza ezberdinak esateko osasungintzaren inguruan, ez? Eske beti berdina esaten dute, orduan agian elkarrizketak entzun badituzue, ja plot twist badakizue, baina osasungintza hitz egin nahi bada nik asko daukat esateko horren inguruan, eta ez aditu bat naizelako horretan, baina ez da zertan aditu bat izan. Osasunaz hitz egin nahi dugu, guazen osasunaz hitz egitera. Hitz egingo dugu adibidez hori, osasun ginekologikoaz. Hitz egingo dugu, porque ez dakigu, baina ginekologia da zientzia bat gizonek egin dutena emakumeak ikerketa opetu gisa hartzen, pentsatzen haiengan eta ez guregan. Hau da, zergaitik uste duzue animalik gehienek zutik izaten dituzte aurrak eta horrela izaten ditugula. Medikuarentzat, medikuak ondo ikusi ahal izateko, hau da, gizon hori komodo egoteko gure aluan lanean dagoenean, bestela ziurrenik zutik izango genuke, bai? Osasungintza hitz egin behar dugu, guazen osasungintza ginekologikoa hitz egitera. Osasungintza hitz egin behar dugu, guazen osasungintza odontologikoa hitz egitera. Zezke, odontologia privatitatuen dagoen osasungintza zerbitzu bat da. Nik gaur ez ditu 6.000 euro orduak buskatzen bat, edo zerbait gertatzen bada. Osasungintza benetan oso kontu konplexua dela, eta loditasunari edo altura eta pixuari reduzitzea absurdoa benetan. Hortaz aparte, bai, osasun mental adibidez. Gure osasunaz kezkatuta dagoen jende guzti hau da, gure volumen eta pixuaz kezkatuta dagoen jende guzti hautako inor, ez dago kezkatuta gure osasun mentalaz. Osasuna baliz benetan inporte dena, osasunaren abaniko zabal horretan, benetan esaten dizuet gordofobiak ez digula laguntzen. Ez argaltzera, ez osasun mentale esano bat izatera, bai? Orduan, hortik aparte, bai, loditasuna OMS-en arabera, pandemia eta gero pixkat denostatuta dagoen entitatea dela, ez da gaixotasun bat, gaixotasun arrisku bat da, ez dela berdina. Gaixotasun arriskuak dira baita ere erretzea, edatea, bizta sedentario bat izatea, baina ikusten dugu loditasunean dagoen penalizazioa ez dela ematen beste guzti horietan. Eta niri gehien interesatzen zaidana, gaixotasun faktore bat, edo gaixotasun arriskutako bat da, eremu ekologiko ez bizigarrietan egotea. Hau da, benetan uste duzue osasunagatik maila jantzi da korrika egitera irtetzen diren guzti horiek osasunaz kezkatuta daudela? Eta orduan zergaitik ez daude Zubietan erraustegiaren kontra manifan? Zertaz daude kezkatuta zehazki? Benetan diot, osasunaren inguruko diskurtsak egin behar ditugu, kontuan hartu beharko dugu osasuna oso kontu konplexu bat dela. Hortaz aparte gainera, kontua da, lodiok anomalia estadistiko bat gara. Eta hortaz kontziente gara, ikusten baitu gorputzak anomalia estadistiko bat gara. Baina kontua da, estadistikoki anomaloa den oro ez dela patologia bat. Nik izan dizaket, ez dakizue, izan dizaket 6. behatz bat eskerreko hankan. Eta hori anomaloa da, imaginatzen dut gehiago hemen 5 dituzuela. Baina 6. behatz bat izatea eskerreko hankan ez da patologia bat, anomalia bat da. Eta orduan hor oso matiz eta medikuntzaren filosofiaren sartzen direnez, matiz oso konplexuak daude. Orduan, diskurtso guzti horiek osasungintzatik datozenak eta osasungintzatik duten nozio bakarra zure volumena direnak, benetan kontuz horiekin. Osasungintzaren banalizazio bat da. Eta gainera da, osasungintzaren banalizazio bat marketingaren bidez egin dena, eta marketingaren trampa hori saldu dena nolabait. Ze zentzutan, azkarregin noa, enago ordenatu zer moduz? Marketingaren ideia hori zergaitik. Niko gogoratzen ez, aurra nintzenean regimen termin erabiltze zela, pila bat. Gogoratzen zarete regimen hitzaz, ja ez dago jon. Regimen eta gero dieta jarri zen modan. Eta orain dieta ere desagertzen dabil, ez guztiz baina bai, eta orain healthy lifestyle. Como estilo berria, baina bizi estilo osasuntxua, izango zen itzulpe literalena. Claro, zein da kontua? Healthy lifestyle honetan, bere esaten dizutena da, bizi estilo osasuntxu bat izateko erosi behar duzula gure kinoa, gure barreta proteinikoak eta gure besteak izan. Porque hau osasuna da. Zergaitik, ze argal egotea osasuna da, gure proteina jaten badituzu, argal eta osasuntxu egongo zara. Orduan, osasunaren nozio hau erabiltzen dutenak, hau da, marketingak eta bereziki marketing gordofoboak gizartean sartutako osasunaren nozio hortatik datozenak, pentsatzen gainera, haiek diotena, objetibatuta, justifikatuta, zientifikoki apoiatuta dagoela, patetikoa da. Osasungintza oso kontu konplexua da, eta gero gainera azketatu tonto bat, esaten dizut,
Ez dizuetan nire bizitza kontatu, baina asko nabil kontatzen, analiziak eman zizkiate pasaren hilean, dena ondo. Eta gainera ni sorprendituta, hitzaldi hauek manda gero, baina, bonito. Baina eski gainera kontua da ez dela nire meritua, bale? Zergaitik, individu baten osasuna ez dagoelako individu baten esku. Eta oso kontu zibili behar gara individuen osasuna, individuen esku jartzen duten diskurtsoekin, bale? Kantzar bat izatea ez da zure errua. Bale, osea, gauza guztiak oso kontu serioak dira, bale, baina kontua da, zu kantzar bat baduzu argala zarenean, dirudila kasualitatea izan dela, eta kantzar bat baduzu lodia zarenean dirudi zure errua izan dela. Bale? Osea, dugu peina bat gaixo eta kulpa batekin, ez dela onargarria. Orduan, como oso kontu serioak dira eta kontu zibili behar gara. Zergaitik, adituek diotenaren arabera, pertsona baten osasunaren 30% dagoelako pertsona horren esku. Vale? Osea, peste guztia azkenean izango ziren kondizio genetikoak, kondizio epigenetikoak, ingurumen kondizioak eta oso guzti horiekin lotuta dauden kondizioak, vale? Orduan, gure osasuna ez dago hain gure esku. Badago portzentaia bat, badago modulazio bat, gure bizi estiloa badago gure esku, gauza guztiak badaude gure esku eta korrelazio bat dute osasunarekin, baina gure osasuna ez dago gure esku. Eta kontu zibilidad gara honekin, ze hori, patologizazioa da kulpabilizazioa ematen da aldi berean. Vale? Ordu, bale, portixo hilakot. Bale. Nukan pentsatuta beranduen sortzirak eta 10, gomo guztia, bale, oso ondo. Jarraituko dut, bale? Eta hau da, niri gehien interesaidan zutabea, bale? Moralarena. Nik benetan uste dut lodifobia moral kontu bat dela. Bale? Hauek, aipatzen nuen elkarrizketaren batean, baina entzut duzue inoiz, horri ez egin barre bere loditasunagatik ze horrek tiroidesa dauka. Entzut duzue inoiz horrelako diskurtso hori? Edo, honi ez egin barrez bai, ez da? Como ez da, eskeletu batzutan inork ez ditu entzun arduan, baina... Bale, hau oso polita da niretzako ikusten zergaitik. Ze orduan, arazoa ez da horren beste lodi egotea. Baizik eta lodi egotea zuk nahi duzulako lodi egotea. Bale, ze gaixotasun bat baduzu lodi egotera eramaten zaituena, ezin dizute diskriminazioa aplikatu beste guztia aplikatzen zaigun bezala. Hau da, azkenean moral kontu bat da. Honek dioena da hemen arau bat dagoela, dala, zu argaldu bat zaitezke argaldu behar zarela. Eta hori ez baduzu betetzen zarela, frakasada bat, tal, besti, guzti kontu hauen. Baina berez kontua hori da, bale? Hori, bale. A ver... Orduan, gorputzaren autozainketa zientifistaren kultura deitzen dio azitatxelapu ikertzaileak, gaur egun jartzen ziguten gorputza objektibatzeko metodoi. Hau da, pentsa dezagun adibidez ariketa fisikoan, bale? Ariketa fisikoa eraldatzen dabil, eta adibidez mendian paseo bat ematetik edo kolegekin, baloncesto jolastetik, bai, geroz eta kontu mekaniko, makiniko eta neurtu baterantz dabil pasatzen. Hau da, gaur egungo kirolak ez dira taldean, gaur egungo kirolak ez dira aire librean, gaur egungo kirolak dira leku itxietan, makinekin, eta dena informaziora fiskalizatzen duten makinekin. Bale? Zeba kaloria zoazen, zeba kilometro gintuzu, zeba tal, como guztia. Bale. Zein da kontua, zuk horrela, neurketa bat egin dezakezula zure gorputzarena, itxura zientifikoa ematen diona gauza batzuei, bizkat, hor daudenak, ez? Hau da, ni mendira banoa buelta bat ematera, ezin dezaken neurtu zenbat kaloria erreditu da, ezin dezaken neurtu zenbat kilometro ditu da, ezin dezaken neurtu gauza guzti horiek ezain garrantzitsuak direnak gaur egun. Zergaitik, hemen dako lago gainera logika bat, interkambio logika bat sartuta, logika merkantilista bat sartuta dela zuk izan behar duzula kalorien sarrera maila bat eta kalorien irteera maila bat. Eta ideala hor litzatekela 0 edo minusen gelditzea. Hau da, infraalimentatuta egotea. Vale? Orduan, zein da kontua, numerizazio horrek, edo guzti horiek ematen diola itxura zientifiko bat feminitatearen neurosi feminitatearen neurosi lodifoboari, ez? Nola bai? Osa, badirudin objektiboa dela. 250 kaloria jan ditut, hortaz egin behar dute ez dakitzen bate korrika hortu, eta korrika ordu horiek 254, osea, como guzti jolaso horien baitan, bale? Orduan, badirudi, como zaintza estrategia batzuk daudela jarrita, autozaintza estrategia batzuk daudela jarrita, itxura zientifikoa dutenak kaloriekin, zenbakiekin, makinekin eta guztioekin prozesatzen direlako, eta lodiek horren baitan izango ginen horren frakasatuak.
ez dakitenak jolasten, joko horretara, nola baita. Eta aurretik esan dugun bezala, hor neurrean gure erantzuna ez da rebelioa, baizik eta depresio eta antsietatea, eta orduan horrela zera bonita da cosa. Baina eske gainera, honen bigarren buelta bat ari gara bizitzen ez, askoz ere sofistikatuagoa dela ja, gorputzaren neurketarako teknologia guzti hauek mobilan sartu nahi dizkigutela. Ez dakit ikusi dituzuen Apple Watchen anuntzioak. Nik bat ikusi dute gurasoen etxean telebista daukat, pare bat ordu dedikatu ditut. Da, anuntzio tonto bat esaten dizuna, egin korrika zure buruaren kontra. Atzo neurtu genuen zenbat korrika egin duzun, gaur bizkat gehiago egin dezakezu. Kontrolatzen dugu zenbat pausa ematen dituzun egunean. Kontrolatu dezakegu noiz egiten duzun lo edo noiz zauden ren fasean. Kontrolatu dezakegu guzti hori zure osasunagatik. Osea, benetan uste dugu osasunkintza publikoa rekurtsorik gabe dagoenean impuestoak ebaditzera sistematikoki dedikatzen diren enpresak gure osasunagatik eskatuta daudela. Osea, claro, eske dementziala da, baina osasunaren eskusa guzti hau da, ez? Eta gainera, osasunaren ideia komplexu bat izango bagenu gizartean, balgo genuke erantzun, baina ulertzen dugunez osasuntxo egotea, argal egotea dela, erabiltzen da lodifobiaren morala sartzeko kontrolaren kultura guzti hori. Bale, como big dataren da metadataren guzti hori. Bale. Orduan, zein da helburua? Moralean sartzea loditasuna txarra dela guzti horren bidez 1000 kontrol mekanismo aktibatu ahal izateko. Sofistikatuagoak edo ez. Bale. Jarraituko dut, sakonduko dut ideia honetan, bai, aurrerago, baina hirugarren blokean sartuko naiz, bai, ze bukatu behar dut. Txibarru. Bale. Orduan, beste borroka gordofobiak ez edo antigordofobiak sentitzen dute. Nik ez dut lodifobia terminoa asko erabiltzen, ze ondarrun lodi hitza ez da erabiltzen. Osea, ondarrun totola edo gorda erabiltzen da. Orduan, normalean gordofobia esaten dute ez lodifobia, baina, bueno, bale? Bale. Beste borroka politiko batzuekin ez dituen loturetan sartuko naiz, orduan. Bale. Hemen dugu el famosísimo índice de masa corporal, vale, tortura hori. Orduan ez, ikusten dugu índice de masa corporala azkenean ekuazio bat da. Ekuazio bat hartzen duena zure pixua kilogramotan, zatitzen duena zure altura gatik metrotan berbi. Vale? Eta orduan, hor koefiziente bat, zenbaki bat irtetzen da. Vale? Zenbaki horrek 18,5 eta 24,9 bitartean jartzen baditu normala zara. 25-30 bitartean sobrepeso. 30-35 obesidad grado 1, 30, vale? Bueno, ikusten duzu taula. Naiz hartuko bereziki. Baina badakizuen hor kasmatu zuen estadistika, nik interatu nintzen flipatu nuen. Adolf Ketelekek asmatu zuen. Adolf Ketelek da matematiko eta estadistiko belga bat, vale? Eta asmatu zuen, ze bertan, momentu hortan, Europan ematen ari zena zen modernitatearen sarrera. Aurretik aipatu dugunaren sarrera, fabrika, kuartela, guzti horiek sartzen zebiltzen ez, gizarte nekazariago batetik gizarte industrialago batera, ez, jauzi hau. Bale, da bitartean, matematiken garapen batzuk eman ziren. Orduan, Ketelek zer eskatzen diote? Eskatzen diote ateratzeko estadistika bat ikusteko ea langile frantsesak noiz izango diren produktiboak fabrikan. Eta Ketelek estadistika bat ateratzen du. Vale? Oso polita da. Nik borroka lodiaktivistaren lotura politikoak azpimarratzen ditut, baina lantzen ez dudan bakarra antirrazismoarekin duen lotura da, uste dudalako ez dela zileginik egitea hori, baina baditu loturak eta oso sakonak, eta gainera aipatu dizkizuen 3 liburuak 3 lakinek idatzi dituzte eta beraiek sartzen dira hortan. Vale? Baina Lucrecia Masonen esaldi bat irakurriko du, simplemente hori usteko. ¿Cómo puede ser que el peso de un trabajador francés del siglo XIX se convierta en medida universal para todos los cuerpos? ¿Vale? Nola objektibatzen dira gauza koiunturalak, nola objektibatzen dira gauza historikoak, eta ikusten dugu nola objektibo gisa bizi izan dugun IMC puta hori, berez esaten da bilena den, ea gaizaren 19. mendeko fabrika industrial baten lan egiteko edo ez. ¿Vale? Osea, porque eske oso kontu ezberdina da, bata edo bestea. Eta hor, garrantzitsuak dira, ez, gauza hauek ikustea. Gero, modernitate hasiera horietako beste kontutako bat. Keteleken arrazoimenean ez, edo Keteleken arrazoiketa honetan inspiratu zen, hau gero Inglaterra eraman zen eta bertan sortu zen taiajea.
Aurrerago, nik ez dute josturen kultura ezagutu, nire amona eta amona era eskota bat dira, baina nik ez dute ezagutu. Baina, imaginatzen dut aurrerago zuk erropa nahi bazen duen, ziurrenik zu josi beharko zenuela, edo josten duen norbaitek josi beharko zuela, zure neurri konkretura. Kontua da, de repente, petaz dituzula fabrikak, ospitalak, kartzelak, kuartelak, eta ikusten duzu oso komodoela denak berdin jantzita joatea, ze horrela bere individualtasuna galtzen dute da masa bihurtzen dira zukerrezago kontrolatu alizateko. Eta zer egun gozara orduan, masa hori banan-banan jazten? Banan-banan neurtzen eta besti no seke, sortzen duzu neurri estandar batzuk eta hartu bat edo bestea, da venga. Da hau Inglaterran egiten da. Small, medium, large, extra large, horregatik edatu dugu inglesen izendapena ere, ez? Hau garai horretan egiten da eta interes oso konkretu batuekin dominazio eta uniformizazio eta normalizazio interesekin, bale? Baina, de repente orain objektibo gisa agertzen zaigu, ez? Ez taila batzuk ez ditugu egiten, ez taila batzuk ez ditugu, ja, egin. Osea, arropa dira ez da mendi bat, ez da horrela per se. Osea, egin dezakezu, tela gehiago jarri eta ja. Osea, ez da bat ere komplexua, bale? Baina, ikusten dugun nola kapitalismoaren sorrera hortan sortzen den tailajeak, ez? Nolabait ekartzen digune, komplikazio hoien, nolabait. Bale. Eta gero, azken kontu oso txiki bat, bale? Baina ezken diri polita egite zaitere ikusteko. Ez dakit ezagutuko duzuen makinita bat, zu gainean jartzen zarela bibratzen duzu, eta orduan disoziatzen dizu muskuloa eta grasa. Ez dakit ezagutzen duzuen, nik hau nutrizionista asko aguantatu behar izan ditut eta ezagutza asko daukatolako kontuetan. Jartzen zara, bibratzen duzu eta disoziatzen dute hori. Makina hori ingeniero batzuk egin zuten ez dutenak loturarik aipatuko dutuan horrekin, baina ingeniero hauek ikerketa batzuetan oinarritu ziren, hemen zertatzen zen movida bat zegoela, ikuste zutela estatu batuetan lotura bat zegoela gantz kontsumo edo azukre kontsumo eta bihotzatakekin. Orduan, zientzia hor zegoen aztertzen ea zer zen, azukrea edo gantza. Eta hor Coca-Colak pasta ikaragarri bat jarri zuen, esateko txarra dena benetan, baina txarra gantza dela, ez azukrea. Eta gauza horietan, ikerketa horietan egindako, oinarritutako ingeniero batzuk hartzen dute patroi hori eta de repente sortzen dute makinita hori, bale? Eta oso graziosa da, porque oso de pringada bezala ondarrun, nutrizionistaren kontsultan pentsatzen, hau objektiboa dela! Eta atzen dagoena da, de repente Coca-Cola bere buruaren blankeo kanpaina bat egiten azukrearen alde. Osea, oso jartua da, doifobiak eta kapitalismoak ez, dituzten binkuloak nola bai. Eta honekin lotuta, baina ez naiz bereziki sartuko. Alimentazio, dietetika, estetikaren ez, industria guzti horiek ateratzen dirua gure gorputzetatik. Ez dugu gogoratzen bere izena, baina artista ingles baten kartela oso ezagun badago deikola zang dituzela shit, nire pila gustatzen zaidala, itxusi deitzen digute mierda saltzeko. Basikamente eta horrela funtzionatzen du, itxusi deitzen digute, guk sinisten dugu, darduan beraien mierda erosten dugu, eta hortik ateratzen dute diru guztia eta hortik egiten dire industria guztiak, Ez que emakumeak komplejua biziko bagina, oso zaila dela eta labeztik no seke, benetan pila bat industria jarriko jauziko ziren, osea, kapitalismoak momentu apurillo bat izango zen. A ver. Orduan hori kapitalismoarekin loturak aipatzea gaitik. Gero kapazitismoarekin loturak, ez? Zergaitik, zemen osasungintzaren ez ideia hortan, sakontzen jarraitzeko, lobby-aktivista askok jarduten duten haiek osasuntsuak direla azpimarratzen. Eta nik uste dut beharrezkoa dela patologizazio kanpaina bat duzuenan aurrean. Baina nik uste ditut lodaktivista askoren sare sozialetako perfilak, donde de repente dago tipa oso lodi bat jogako postura saiena egiten, edo tipa oso lodi bat karate egiten tripetxen buelta batekin eta patada voladora batekin, Osea, demostratu behar dugu nola bait, gorputz argala baino gaiago garela, gorputz argala baino osasuntxoago garela. Bueno, eta ez bagara zer. Osea, zergaitik egin behar dugu disoziazio bat entre gu sanoak gara, gu osasuntxoak gara, gu hau gara, eta gaixoak beste leku baten daude. Eta zer esaten du honek gaixoekiko? Osea, gainez, kontuan hartuta nik komunidade transmarigoietatik natorrela. Osea, nik ez dut nahi kategoria politiko bat zira dute mariketaz apartatzen dauena. Ez ait beharrezko egiten ez gaixoen zirkuito hortan sartzea. Orduan, onar dezakegu gorputz gaixo bat garela, eta ez dugu arazo gehiagorik, eta horren baitan zer eskatzen dugu osasungintza publiko eta espezifikoa.
Ez diskriminazioa, ez burla, ez guzti hau, baizik eta osasungintza publiko konplexu bat. Gero onartu genezake baita ere ez garela gaixoak eta baita ere bide interesgarri bat iruditzen dut. Osea, nik ez daukat argi non kokatzen nahi zen, gaixoak garen edo ez garen ez dakit. Baina biak iruditzen interesgarriak, ze gaixoak bagara oso ondo osasungintza publikoa, eta ez bagara despatologizazioa. Osea, bukatu behar dugu, ez dakit gizuen, baina orain dela oso gutxin arte boierak EDMS-ean geuden sartuta, osea, gaixo bezala geuden konsideratuta. Orduan, morire ikusi behar dela, ez? Ze nork definitzen duen zer den gaixotasuna. Orduan, hori, zer da gorputz gaitua, zer da gorputz ez gaitua, non daude horren mugak. Gordurak lotura zuzenak ditu gorputz ez gaituarekin, eta ez dugu beldurrik horrekiko. Osea, ez dugu zertan matxoman izan gorputz balidoak izateko. Bihar zuetako edozeinek izan dezake akzidente bat, eta nik ere, eta tetraplegiko gelditu, eta horregatik ez da gutxiago balio duen gorputz bat. Eta aldarrikatu behar dugu ez dela gutxiago balio duen gorputz bat, gizarte oso bat dugu esaten gutxiago balio duten gorputzak direla. Eta hau mugimendu diskapazitatuek badakite. Eta orduan, gu hortan ez dugu nahi beraiek gutxiago balio duten gorputz bezala utzi da esan gu gehiago balio dugun taldekoak garela, hau da, osasuntxoen taldekoak garela, baizik eta osasuntxoen gaixo kategoria horietan jolastu nahi dugu, ez? Gero, enaiz hartuko gehiago zaman minutu dut amukatu behar du. Gero, beste lotura bat izango zen heteropatriarkatuaren ero emakumeen gorputzen gaineko kontrolarekin, bale? Niretzako emakume izatea kriston lana da. Eta ez ja bakarrik lana aurren eta sarren zaintzaz esklusiboki enkargatzen garelako. Baizik eta emakume bat produzitzeko kriston kurroa dagoelako. Osea, ni beti izan naiz pixkarra aritoa, como estipoa, da nik batxillerrean... Gero aprobetxateko, no? Osea, niri batxillerrean jartzen zitzaidan ementio bueno bat eta ementia buena bat. Eta ni negoen erdian. Asi. Nire kolega Irati, goizeko 6etan esnatzen zen. Goizeko 6etan esnatzen zen, hila garbitzen zuen, gero zikatzen zuen, gero plantxetzen zuen, gero makillatzen azten zen, gero zitzegin gustatzen nola duten desmakillatzen zen, da berriko makillatzen zen, gero armairoa jote zen, erropa aukeratzen zuen, eta pentsatzen zuen eta alabezti no seke, da kurro guztita gero Irati klasera zetorren. Nire beste klasekide Xabik, betetako izetan dira baina, nire beste klasekide Xabik jartzen zuen kamiseta eta egite zuen horrela, da klasera zetorren. Osea, guk uste dugu emakume izatea kriston kurroa dela, benetan. Eta ez gaude prest da momentu askotan kurro hori egiteko, baina zer gertatzen zaigu hemen, emakumeen gorputzen gaineko kontrola baliagarria dela kapitalismoarentzat, eta orduan, orain, kapitalistek aitortu dute badela loditasun balido bat. Zein da loditasun balidoa? Feminitatearen mandatu horien beteko dituenak emakumeak baino hobeto. Da horri kurbi deitzen zaio. Ez dakit kurbi kontzeptu ezagutzen duzuen, eski argazki batu ditut, baina ez, 3 minutu egongo naiz oso desorganizada naiz, artxibo sarretan bila, da horrela ez dut ez. Baina kurbia da, tipa bat, lodiago dena, orain arte izan dugun modeloa baino, baina du loditasun bat non handiago den, baina forma berdina mantentzen duen. Hau da, kurbia ez da amorfa, kurbia kriston melenak eta kriston begiak eta super guapak dira, oza, txuriak denak, por cierto, no vaya a ser. Eta gauza guzti horiek, ez? Orduan, ikusten dugu, kapitalismo heteropatriarkala badabilela amoldaketa bat egiten kritika guzti horiei, ez? Body positivetik egin diren kritika guzti horiei, eta bere amoldaketa hori da, legea pixkat ireki aldiola, feminitatearen mandatuak gogor betetzen duen horri. Hori beste puntako bat. Baina zergaitik, gu kontziente garelako garrantzitsua dena ez dela argaltasuna baizik eta disiplina. Osea, hau ez da argaltasun kontu bat, hau disiplina kontu bat da. Ez da horren beste lodi egotea, zezu lodi bazaude gaur egun eta makillatzen bazara eta dutxatzen bazara 8 aldiz eta egiten baduzu eta tal, eta jartzen bazara eta faja bat jartzen baduzu eta orduan hori egiten dizu eta tal guzti hori, derrepente kapitalismoak sortuko du franja txiki bat, nitxo txiki bat non zu erabilgarria zaren. Non zu baliozkoa zaren, nola bait. Eta hau, Birgito Barren zita bat irakurriko dizue, oso ondo adierazten duena, nire zitari favoritokoa da liburukoa. No es la delgadez lo que está erotizado. Lo que está erotizado es la sumisión que la delgadez supone dentro de nuestra cultura. La delgadez es una característica secundaria.
La auténtica mercancía es la voluntad de las mujeres de someterse al control cultural. Oso ederra zita, bigarra aldiz irakurriko, ¿vale? No es la delgadez lo que está erotizado. Lo que está erotizado es la sumisión que la delgadez supone dentro de nuestra cultura. La delgadez es una característica secundaria. La auténtica mercancía es la voluntad de las mujeres de someterse al control cultural. Vale. Eta argi ikusten dugu, como kasuetan, kontua ez dela horren beste itxura baita, baina kontua kontrola da. Hemen garrantzitsua dena da emakumeak disiplinatuta izatea. Tobarren beste zita bat irakurriko dut da beste diatekin lotuko dut, bale? Importantea da emakumeak disiplinatuta izatea. El canon de belleza es un truco, para que gastes dinero y te sientas mal, para que pases por el aro y no te vengas arriba usando tu tiempo en quejarte de que en Estados Unidos separen a menores latinoamericanos de sus familias y los metan en jaulas. Vale? Baina eske hau da otabagarren mendea, benetan esan dizuet, nahi edo ez nahi, estatu espainolean bizi gara. Laster zubi bat egingo dute kadaberrekin Afrikara arte, eta gu bitartean gaude preokupatuta ea lodi gauden edo ez. Dementziala da, baina ez gau gertatzen dabil. Birgito Barren esaldiak exageratu dirudite, baina ez dira. Eta hau estatu espainolean zentratuta, baina bidazoa ere ez dago bat ere eder, nahi zu desan, gero eta gehiago, bale. Orduan, guk ulertzen dugu hemen garrantzitsua dena ez dela horren beste argaltasuna baizik eta disiplina, bale? Denok argalak izango bagina beste txorrada bat asmatuko lukete, hortik egiteko. Eta orduan zentzu hortan hartzen dugu Michel Foucaultren Vigilari Kastigaren tesiak eta loditasunari aplikatzen diogu, ze zentzutan. Michel Foucault esaten du nolabait, kartzela ez dela bakarrik barruan daudenentzako, gehiago dela kanpoan daudenentzako. Ze zentzutan, nik zuetako 5 hartzen baditut, nik gaur jartzen ditut arau batzuk. Eta hartzen ditut zuetako 5, esaten ez dituzela betetzen da, kartzelara baten zaituztet, ziur nago beste guztiek askoz ere hobeto beteko dituzuela arauak. Kartzela disiplinamendu herramienta bat da, barruan daudenentzako bai, baina bereziki kanpoan daudenentzako. Kartzelarekin aseguratzen dutena da beste guztiok araua beteko ditu. Guk ulertzen dugu loditasuna kartzela horren metaforaren baitan. Hau da, guk ulertzen dugu lodia ez dela hain garrantzitsua bere baitan baizik eta lodia garrantzitsua da ze lodiekiko egiten duten zapalkuntza horrek balio du emakume guztiak egoteko disiplinatuta argalduna izaten eta beldurrarekin gu bihurtzeko. Eta hori da benetako jolasa. Eta horregatik diogu benetan moral kontu bat dela uste dugula, disiplina kontu bat dela uste dugula, eta ez dugula uste horren beste volumen edo estetika edo osasun kontu bat dela. Baizik eta kontrol, disiplina eta moral. Kontu oso politiko bat azken fina. Orduan, bukatzen joango naiz, bai? Beste anparo bat ideia gelitzaizkit. Hau oraindik aztertzen gabiltz, orduan horregatik jarri dut horren gutxi, baina beste lotura bat izan daitezeakena loditasunak heteropatriarkatuarekin da loditasun haurtzaro lodiak eta amatasuna, edo harreman dual hori. Gu kontrolatu ginen, aurten antolatu ditugu iraian ezinkabitu jardunaldiak, Euskal Herriko lehen jardunaldi lodiak, egun 50 artipal lodi batu gara Gernika, eta guretzako lokura bat izan da 10 pringada batuta hori lortzea, nola bai. Baina konturatu ginen, bertako asanbladako kideak gehienok harreman ez oso ona genuela gure amekin. Eta hor patroi bat zegoen, eta konturatu egin ginen. Dago, eta ez zaite autortzen autoraren izena, baina oso nara Don Zelot. Don Zeloten liburu bat dago La Policía de las Familias, azaltzen duela nola kapitalismo modernoaren hasieratan emakumeak lan merkatutik ateratzen dituzten. Ze ikusten dute askoz ere produktiboago dela mundu guztia fabriketan lanean izatea baino, izatea esklaba bat etxean, fabrikara datorren langile horren ongizatea zainduko dizuna gratis. Zer gertatzen da? Hori ematen denean, amek polizia rola hartzen dutela nola bai. Hau da, beraiek dira aurrak eskolara ondo bidaltzen arduradunak, beraiek dira alfondara garbi eta plantxatuarekin joaten arduradunak, beraiek dira senarra ez moskortzen arduradunak, hau da, beraiek dira nolabait familiaren desentziaren arduradunak. Eta orduan, Don Zeloten liburu horregatik ditzen da La Policía de las Familias. De repente, amek rol hori hartzen dutelako. Claro, hau interesgarria da, baina zu lodia zarenean helduaroan, errua zurea da. Ez dakiz ere egiten duzulako. Baina lodia zarenean infantzian, sistema heteropatriarkalaren eta gordofobiaren aliantza batetik erruduna zure ama da. Eta honek oso harreman toksikoak sortzen ditu amekin, baina oso toksikoak, Ze beraiek beran alabarengan ikusten duten ara haien hezkuntzaren frakasoa.
eta hau ez da bizigarria. Osea, como harreman bezala. Oraindik aztertzen gabiltz kontu hau, ea zer lotura duten, ea zer gertatzen den amare lodia denean, osea, ikusi behar dugu da asko dugu aztertzeko. Baina uste dugu lotura zuzen bat dagoela kontu hauen artean, eta ez dela kasualitatea. Infantzia lodiak eta amekin izandako harremanak oso violentoak izatea. Vale. Gero gainera guapo dago, porque gordaktivismoak harremanak ere salbatzen ditu. Osa, ni amarekin asko zero betero amaten daiz, ulertzen dudanetik zer. Osea, como... Badela, osea, como politika da makropolitika egiten gabiz, baina derrepentite pertsonalean ere, badagoela hor, kurro bat egiteko. Eta baita ere beraien gatik, porque gure amek merezi dute konturatzea, ez? Nola baite, hori, klaseko tia buenaren ama ez dela bera baino exitosagoa. Osea, como nola baita, ez? Como hortik irtentzea. Vale. Borrokataz mariboioarekin loturan jarriko naiz, bale? Eta bi zaizkide geltzait, hau eta animalismoarekin loturak, eta horretziko dute, ja irekitzen dugu nola baite komentarietara. Vale, edarte. Vale. Behitik hasiko naiz, arrez hasiko naiz. Loditasuna gorputza degenderizatzen duen elementu bat da. Vale, zer esan nahi dut horrekin? Emakume lodiak ez gara ahulak, indartsua gara, handia gara, presentzia dugu, ez gara zarandeablak, ez gara politak, ez gara kiutak, ez gara emakumeak. Nola baita. Baina eski gizon lodiak ere ez dira ingizonak, porque ez dira potenteak, ez dira aktiboak, ez dira kirolariak, tititxoak dituzte, kaderak, Osea, loditasunak azkenean genero arauak nola lausotzen ditu. Eta hau guk aukera bezala bizi dugu. Joder, porque aukera polit bat da, porque ni ez dut nahi gordura bat azaldu non-drama baten dena. Ni adolescentzian lodia izateak libratu nagoak osotaz, osea, baina horrela, edo besteak oso forma batzuk bizi dituten nabil esaten gorputz lodia bat ez dutenik akosorik bizitzen, bizi dezakete eta obviamente salatzen dutenean sinesgarria da guztiz. Osea, porque hori gertatzen zaigu, akosoa bizi dugula, salatzen dugula da gente da violati puta gorda. Ez, osea, como logika hori ere ematen dela. Baina egia da gutxiago bizi dugula. Nik ez dut bizin nire kolegati hauenek bizaguten akoso guztia. Eta hori nolabait ospatzeko zerbait da. Etorte zaizkite, ez daki baina mitiko historia isolamenduan bizi ziren monja batzuk oso vagamente, oso referentzia txarrekin, baina kontua da isolamenduan bizi zirela eta orduan joan behar zirela herrira elikagaiak erostera. Eta orduan herrira bide hortan bortxatzen zituzten. Orduan monja hauen erabaki izan zen sudurra moztea, eta orduan aspekto makabro horrekin jazituzten bortxatzen. Osea, oso ederra da, ikusi behar dugu itxusitasunean aukera bat. Aukera batez izateko haiek izan nahi dutena izatea gaur gramatikalmente lentana, osea, ez da hori, baina hori, ikusi behar dugu itxusi bezala izanatu duten hortan aukera batez izateko haiek izatea nahi dutena, ez da. Porque eske bada zerbait polita ere, joder, osea, eta gainera niri horrek emakumeekin beste modu batera harremantzera eman nau, eta probablemente, osea, nahiz du esate, zila lesbianoak hemendik datoz, eta hau kriston gauza polita da, porque ni gaur nago Markel batekin pelau bat dena, eta hau, osea, ederra da, ospatzeko zerbait da. Azkenean, nik ikusten dituen nire adineko tipak, beraien artean konpetitzen tipo batengatik, edo bat biatu dela batekin da gero bestearekin da orduan drama bat zen, baina eta beraien konplejoak hortan, eta baliratzen ziren ea tipo hau liatu zitezken beraiekin da horrela. Nik diretan liga hortan jola, ez da nibarekin ditzera liatuko tipo horrekin, eta orduan enegoen beraiekin kompetentzia harreman hortan. Hau da, loditasuna ere badela aukera bat, genero estereotipoak lausotzeko eta hortik gauza politak egiteko. Porque klaseko lodia, de repente ez da izango futboleko horrena, eta hau interesgarra izan daiteke klaseko tipen gana urbiltzeko, edo klaseko raritoen gana urbiltzeko, edo ez izateko matxoman triunfadore bat gol esaten. Osea, ez hau garrantzitsua da. Orduan, gizonen kontuarekin sartuko naiz, hemen debate ireki bat dago gordofobiaren baitan, dela zein da sujetu lodia. Gizonak bai, gizonak ez, tal, nola hau. Nik uste dut gizonak lodifobia bizi dutela, eta hau indiskutiblea dela, eta nahi du esan nahiko ageria dela. Baina bai uste dut gizonek lodifobia beste modu baten bizi dutela. Azkenean, haiek sujetu dira da gu objektu. Haiena ekintza da gure itxura.
Bale, oza, gu beti egon gara apaingarri bezala beraien alboan, eta orduan apaingarri bezala itxuz izatea garrantzitsuago da edo sakonagoa da sujetu bezala, edo ekintzaile bezala itxuz izatea baino, bai? Bale. Osea, ez dakit, nire aita lodia da eta nire ama ez. Osea, bale? Nik ez dut ikusi nire aita sekula kezkatuta. Ezertaz. Eta nire ama ez da lodia, eta kezkatuta ikusi dut. Bale? Orduan, hemen badago zerbait interesgarria dena dola baita, eta ez dut nahi esan gizon lodiek ez duten bizitzen lodifobia, bai bizi dute, baina hemen zerbait gertatzen da. Ez duena berdintzen hau nola baita. Da, jarri dizut hemen Peter Griffinen irudi hau, porque oso ondo adierazten du Birgito Barrek Tienes derecho a permanecer gorda liburuan, ez dakit ezagutzen duzen Peter Griffin, nahiko popa zen ni aurra nintzenean ere. Bale, ikusten duzu bere irudia, ez da justu hemen kaltontzillo ditu, baina normalen ez ditu izaten. Eta ikusten, baina kaltontzillo gabe joan eta zergaitik, tripak sakila tapatzen diolako. Bale? Claro, hau, benetan diotzuet gizonentzako sakonki humillantea dela. Como haien sakila tapatuta izatea. Bale? Eta nik hau sentitzen dut eta badakit gordofobiagatik dela, baina feminista bezala nien hau borrokatzera haien sakilaren zentraltasunagatik. Osea, ez dakit zein den lekua, baina oso argi daukat hau ez dela nire borroka. Eta gordofobia bizi dute, baina nik ez du nahi gizonekin lanik egin, aparte, osea, nahi dut esan estrategia hobeak ditugulako. Baina, hortaz aparte, hori ez delako borroka berdina, eske sentitzen dut ezin izan bazara izan klaseko goleadorea, eske sentitzen dut ezin bazen duen 10 tiparen aurtean aukeratu. Osea, sentitzen dut guzti hau, baina ez da izango nire borroka zuekin aliatzea. Eta orduan oraindik eztabaidatzen gaude baita, eta mugimendu gorda aktivistan posizio ezberdinak daude, osea, batzuk diote sujetu lodia dela genero gabe eta punto, eta beste batzuk, beste leku batzutan gaude. Baina hori pluralidade bat dago. Bale, eta bukatzen joango naiz, bale? Eta izan baten dizuet nahi duzunerako. Bale, espezismoarekin beste lotura batzuk, ez egiteagatik. Ohikoak dira, sujetuei garrantziak kendu nahi zaienean, edo sujetuak deshumanizatu nahi direnean animalizazioa oso eredu ohikoa da. Etortze zaigu la zorra, etortze zaigu la perra, etortze zaizkigu guzti hauek, ez badakigula maskulinuan ez dutela esan nahi berdina. Etortze zaigu ez, belztasunari mono bezala ez, edo gauza guzti hauek hau da izendapen hauek ez egin izana. Eta lodien kasuan oso ohikoa da. Hau da, zuik ikusten baduzu tamaina handiko animali bat, hori automatikoki gu gara. Eta orduan hor dugu, la ballena, la gonzauka, la borsa, la vaca, guzti, imaginario guztia guri hartzen. Honek gainera doblemente balido. Por cierto, hau da Kim Kardashian, baina ez litzak izango berak nahi duen erakusten nahi duen arrazka. Hemen hori, zapalkuntza doble bat egiten da, zergaitik, ze aldi batetik zapaltzen gaituzte gu, hau da, beltzak, emakumeak, lodiak, baina bestalde erabiltzen dute hau animaliak zapaltzeko. Eta orduan animalien zapalkuntza doble bat egiteko. Nik galdetzen dudana da, benetan, ez dakit ikusi duzu, baina oso tipikoa da errepresentatzea gure kartelgintzatan polizia edo kapitalista handiak txerri lodi gisa. Bale? Claro, hemen lanketa bat egin behar dugu kontrara joateko, ez? Hau da, animalizatutako sujetuak izan garenak, la vaca, la ballena da tal, animalien alde egin behar dugu eta jasan dugun deshumanizazio hori borrokatu behar dugu. Osa, nik ez dut ulertzen zergaitik den txarrago txerri bat izatea gizon hetero bat izatea baino. Ez ez dut ulertzen, osea, da ez dut uste argudio logiko bat eman daitekenik inok. Osea, ez ez dago. Orduan, hor utziko du, bale? Baina hori, animaliak zer dira gizarte honetan dauden sujeturik deshumanizatuenak, ez? De hecho, animalien artean ere, jerarkia eskala batekan, zenbatetan gure itxura gehiago izan, balio gehiago duten, da zenbatetan gure itxura gutxiago izan, balio gehiago duten. Eta orduan, zein izan barko litzakete hortan gure loditasunaren estrategia? Hau, bukatuko dut, anekdota tondo batekin eta jazta momen utziko dut. Nik Bartzelonan egon nintzen, komando Gordixarekin dela Estatu Espainolean egon zen lehenengo loditasuna militatzen zuen dut taldea, eta bertan zegoen hildo antirrazista oso potente bat. Peña hau zen feminista, boiero, antirrazista, veganoa, dena zen, Daniel Darroko paleta mochila gorri batekin Bartzelonan. Orduan, bertan geuden.
Eta orduan komuniku ulertzen nion, ez, rollo de, bai, gaba ditzen tipau. Gaba, ulertzen dut interseksionalitatea, no seke, bai, guztia horiek, ez, claro, lehen dago gizon txuria, gero dago emakume txuria, gero ongo zen gizon razializatua, gero dago beste tala besti, eta orduan azken kapan daude animaliak, eta orduan zuk nahi dituzu kapa guztiak zaindu, perfectamente, ulertzen dut, oso logikoa da behitzen dela. Eso es porque eres blanca, mijo. De rollo, ¿qué pasa? De rollo, gu sekulez gara izan logika, zentro-kanpo logika horren baitan kokatu izan direnak, bale? Gu animaliak izan gara. Osea, guretzako humanitatea ez da zentro bat, guretzako humanitatea da zuek sortu duzuen eskusa bat guri zapaltzeko. Bale? Osea, da oso argi ikustea dago, eztabaida handiak egon dira ea indigenek arima zuten, edo animaliak ziren, ea gauza guztia hauen, bale? Osea, orduan tipa honek esate zuen, animalizazioa berez teknika bat izan da guri balioak kentzeko. Bai migrante bezala, bai lodi bezala, bai emakume bezala. Bale, guk egingo duguna zer izango da. Esan beharrean, ez gu gara animaliak, gu zu bezala gizakiak gara gizon eta zentroan egon nahi dugu, kontrako egingo dugu, esango dugu, zentroan negatzen dugu da bai guk animaliak izan nahi dugu, eta kontuz animalia hauek gizatasuna portzera datoz. Bale, eta oso buelta polita da. Orduan ikusten du, como beste lotura interesgarri bat gordaktivismotik daitekena veganismoarekin dela, eta Peñita honek dituen proposamenak oso ondo daude. Eta zentzu hortan gomendatzen dizuet, Gabriela Parada, esketipo honek gero liburu bat zuen, Gabriela Parada Martínez eta Laura Fernández Veganismos Negros liburua. Orduan, bale, hori itxi ingo dut pixka, bale? Eta, bale, hor lauztiko dut izteko. Orduan, denbora asko daramat hitz egiten, bukatutzat emango dute momentua, baina nahintuek egin bat 3 bloke adierazi, ez? Da 3 bloke hauetan ulertzea, zergaitik den politikoa loditasuna, zergaitik 21. mendeko politikak aztertu behar ditugun da ikusi behar dugun nola funtzionatzen duen botereak gaur, eta ez orain dela 150 urtea. Eta hori lehenko blokean sartuko nuke, bigarren blokean esan nahiko nuke lodifobia, botere forma garaikide bat dela oso komplexua dena, eta osasuna morala eta estetika diren arren zutabeak morala, kontrola eta disiplina dela haien arteko gakoa, eta 3. blokean esango nukeena izango zen aukera oso politak daudela sujetu anitz eta komplexuak sortzeko, bale? De repente, lodifobiatik, antilodifobiatik topatu gaitezkela veganismoarekin, antirrazismoarekin, antikapitalismoarekin, feminismoarekin, bale? Eta mila lekurekin. Eta mestizaje eta nazketa hauek oso berazgarriak direla, eta nik uste duela borroka politikoa benetan leku fronterizo hauetatik egiten dela. Ez identitate bakoitza bere kajoian sartuz, baizik eta denok batera zentroa ez nola baitez. Itxerri kapitalista beharrean gizon zuri heterokapitalista. Hori, zentroan dagoena erditik enduz. Eta hemen utziko dut, bale? Hau jarriko dizuete, hauek komando gordiksekoak dira, kabaret gordo egite zuten perfo bat, da berain irudia ekin utzita dituztet. Mila esker benetan tortzeagatik, horren beste jente tortzeagatik, eta niorago galderari komentarioik badago, nire isilduko nahi ez dato luzero.